Lekitxok uda denboraldiko kanpainia aurkeztu dau aurten bai Lemapian. Eskolan estalki finkua ipintzeko lanak hasiko dira udan. Antonia Tellez 100 urte bete dabezen Lekitxarren artean sartu da. Urrengo egunetarako hainbat plan proposatzen deutzuegu. Udabarriko giro nahasia temperatura beruakin. Esoiko bi urte honek pasa eta gero, uda sasoi honetan barriro be normaltasun egoerara bueltatuko gara, eta horregaz, aisialdi, kultura, kirol eta beste arluetako hainbat eskaintzagaz gozatzeko aukeri aukiko dugu. Hori dela eta, Lekitxok bere udako kanpaina barriz aurkeztu dau Bilboko Expo Vacaciones Turismo Azokan. Aurten bai Lemapian, uda honetan geure udalerrizan eitzeko planak aurkeztu dira. Uda sasoian antolatuko dirazen kultura, kirola eta gastronomia ekintzak oinarri hartuta. Oikuak dizen San Pedro Jaizak, Kaleka Jaizaldiza, Estropadak, Itxas Soinua Musikaldiza, Triatloia, Azokak edota San Antolin Jaizez gain, aurten barrikuntzak eukiko doguz. Bestiak beste, Bizkaiko nagusizen eguna, Bizkaia arro LGTBIQ asteburua eta Emakume Master Cup eskupilota partidak. Ekintza horrek eragin ekonomiko handiz eukiko dabe herrizan. Batez be, tokiko merkataritzan eta ostalaritzan eta enplegua sortzen laguntzen dabe. Uda honetan, barriro be Lekitxogaz gozatuko dugu, aurten bai. Lekitxoko eskola publikuen tapatako eremua handitzu eta jolaserako espazio babestua handitzeko asmoz, estalki finkua ipintzeko lanak egingo dira. Iazko urtean, behin-behineko karpa bat ipinezan eskolako eraikin bizen artean, eta oin estalki finkua ipiniko da. Guztira, 580 metro kuadro eukiko dituz, egitxura metalikuan eraikiko da, eta argiztapen naturala bermatzeko panelak eukiko ditu. Lanak bi fasetan egingo dira. Aurtengo udan, induzketak, zimentuak, lurraspiko instalazioak eta behen gainia egingo dira, eta datorren urtean estalkizen egitxuria, argitxerria eta megafonia instalatuko dira. Lan horretarako, ia 640.000 euroko inbertzinoia egingo da. Ez da oso ikua 100 urte betetia, hori dalata adin horretara heltzen dirazen erritxarrari omenaldiza itxendotze udalak. Aste honetan, Antonia Tellezek 100 urte bete ditu eta urte hurren honetan beragaz egon nahi izan gara. Jatorriz kubatarra, Antonia oindala urtiak etorri zan Lekitxora. Urte luze honetan, bizipen asko euki ditu gure herrizagaz lotuta, eta seguru asko Lekitxogaz sortu daben harremanak garrantzi handia eduki dau bere bizitzan. 100 urte ederrauek merezitzako moduan ospatuko dozuzelakuan, zorizonak Antonia. Asteburu honetan Lekitxoko mendi martxia ingo da, eta bertan 100 pertsonak parte hartuko dabe. Zapatuan, 22 eta 10 kilometroko ibilbideak einalko dabez izena emonda daukenak. Zalantzarik barik giro aparta egongo da. Bestalde, maiatzen 20, 21 eta 22an iparraldeko aisiak egingo da, eta bere egitxarauen barruan, aikitza txiki elkartiak gitzautza belketi antolatuko dau. Itxen emotia zabalik egongo da maiatzen 16 arte kulturretxian. Animatu eta emon izena.
Maiatzen 20an, Barikua, Leartibai mankomunitateak jardunaldiak antolatu ditu. Ume eta nerabien kontrako sexu abusuak izenagaz, adin honetako pertsonakin lan eitzen daben profesional zein eragileari bideratutako hitzaldiak antolatu ditu. Ume eta familien ganako arretia hobetzeko. Maiatzen 21an, boxeo olimpiku eukiko dugu Lekitxon. Sarrerak, salgai dagoz 10 euroren trukian, Maite, Irrintzi, Gol eta Kaiabila tabernetan, eta Santi Broward kiroldegian. Ez galdu aukeria eta lortu zeure sarreria. Años atrás, antes de que nacieras, conocí a un hombre. ¿Pasan unos días juntos y él le regala una casa? ¿No te has planteado rechazarla? ¿Crees que yo rechazaría una villa en el sur de Francia? Downton Abbey, una nueva era. Violet kondesari jauregi bat utzi dio herentzian lagun zar batek. Bitartean, zinegile batek, Maryren baimena lortu du Downton Abbey pelikula bat grabatzeko. Pelikularen grabaketatik ies, familiako kide batzuk Frantziako hegoaldera joango dira heredatutako jauregiaren gorabeherak jakin nahian. Las mujeres como nosotras pertenecemos a dos categorías, o brujas o bobas. Y te aconsejo que es mejor que te vean como una bruja. Eguraldia, Kito elkarteak babestuta. Gaur giro nahasi jaua euki dugu. Lambro eta beodeiak izan dira. Arratzaldiak aurrera einala ezegonkortasuna gehitzen joan da eta bero odeiak agertu dira. Bizar, izan leike egunaren hasieran beodeiak eta lambrua izatia, baina goizak aurrera einala gitxitsuz jungo dira. Arratzaldian bero odeiak sortuko dira barriro eta zaparrada trumoitzu batzuk bota leikez. Zapatuan, eguneko lehengo partian, erdi mailako odeizak eta goi odeizak gailenduko dira eta tarteka zerua zurizka ikusiko dugu. Alandabe, girua argize izango da. Arratzaldian, barriz, bero odeizak garatzen jungo dira. Domeka goizian, be odei ondarrak geratuko dira, baina egunak aurrera einala urdingune zabalak eukiko duguz. Arratzaldian, beste behin be, bero odeiak garatuko dira eta hemenka ekaitzak jo aldau. Temperatura maksimuak asko igoko dira. Urrengo astean, udabarriko giruak jarraipen eukiko dau temperatura beruakin. Beste barik, asteburuaz gozatu eta urrengo astera arte.